Inoiz pentsatu duzu zelan ikus dezakegun YouTubeko bideo bat? Edo zelan den posible beste kontinente batean dagoen norbaitekin mugikorretik hitz egitea? Telekomunikazioen ingenieritza arduratzen da besteak beste bideo eta audio seinaleak grabatzeko behar diren aparatuak sortzeaz edo datu horiek editatzeaz eta munduan zehar bialtzeaz. Hala ere, hori ez da telekomunikazio ingenieritzaren ardura bakarra, beste arlo askotan ere egiten du lan. Adibidez, ez zer ikusi dauka YouTubeko bideo batek desfibriladore batekin. Bideo honetan, Bilboko Ingeniaritza Eskolan lantzen diren hainbat adibide erakutsiko ditugu. Eskola honetan, biharko telekomunikazio ingeniariak prestatzen dira. Ezaguna danez, ingeniaritza ikasketetan ikasle gehienak mutilak dira. Hala ere, telekomunikazio ingeniaritza hain sektore garrantzitsua izan da gizartearentzako ezin da bakarrik biztanleriaren erdira murriztu. Izan ere, historian zehar egon dira hainbat emakume ekarpen oso garrantzitsuak egin dituztenak gizartera. Adibidez, 1952an, Hedy Lamarrek oraindik gaur egun oso erabiliak diren teknologia batzuen oinarriak asmatu zituen, Wi-Fi eta GPS. Hori dela eta, komunikazio ingeniaritza sailetik animatzen zaituztegu telekomunikazioekiko interesa izatera, ze hau ez da bakarrik mutilen kontua. Eta orain, Alexek eta Isonek azalduko dute kroma zer den. Gaur egun bizitzen ari garen osasun egoera honetan, kroma oso garrantzitsua bihurtu da adibidez bideodeietan. Gaur egun, telebistaren eta zinemaren munduan bereziki ikusentzuneko teknika asko erabiltzen dira eskura dauden benetako baliabideekin bereziki zailak edo ezinezkoak diren efektuak sortzeko. COVID-aren garai honetan, hainoikoak izan diren urrutiko bileretan, irudi ezerreal asko ikusi ditugu bilera telematiko horietan doazen pertsonen atzean. Hori lertzeko tekniketako bat kroma da, ingelesez chroma key moduan ezagutzen dena. Teknika honen funtzionamendu lortzea oso erraza da. Irudian kolore jakin bat ateratzean, normalean berdea edo urdina izango dena, kolore horrek hartzen duen eremua beste irudi edo bideo batekin ordezkatzean datza. Adibidez, pertsona baten atzealdean berde kolorea duen atzealde bat duen grabazio estudio batean jartzen bada, nahi dugun irudi edo bideorekin ordezka dezakegu. Hondartza bat, baso bat, edota eraikin bat. Horri esker fikziozko eszenatokiak sor daitezke, filmaren aktoreak leku ezberdinetara mugitzea saihestuz. Edo errealitatean existitzen ez diren eszenatoki edo pertsona fantastikoak sortuz, aktoreen itxura aldatuz eta bar. Esan bezala, kolore berdea edo urdina aukeratu hori da. Zergatik, gorputzean, azalean, aurpegian ez ditugun koloreak direlako. Hemen berde koloreko oihal bat daukagu. Eszenatokiaren fondo modura jarri duguna. Ordenagailu batek konektatutako webcam baten bidez, denbora realean ordenagailura iristen den irudia hartzen dugu eta kromaren teknikaren bitartez irudiaren berdeguneen ordez nahi dugun irudia irudikatzen dugu. Gure kasuan, OBS programa erabili dugu eta bideo prozesatua telebista honetan ikusten da, non pertsona bat agertzen da nahi dugun fondoarekin. Behin, kromaren trikimailuak ulertuta, orain informazioa munduan zehar nola bidaiatzen den ulertzea beharrezkoa da. Horretarako, zuntz optikoarekin esperimentu bat ikusiko dugu. Etxeetan jasotzen dugun informazioa, internetetik datorrena, litekeena da zuntz optiko bidez bidali izatea. Izan ere, argia erabil dezakegu informazioa leku batetik bestera igortzeko. Hori frogatzeko, Morse kodea erabiliko dugu, alegia, telegrafia sistemetan erabilitako kodea. SMS hitza bidali nahi badugu, pipipip, pipip, pipipip besterik ez dugu egin behar. Gauza da, argiak denborarik laburrena ematen dion bidea jarraitzen duela. Gela honetan, bide hori lerro zuzena da hain zuzen ere. Argia nahi dugun bidetik eramateko, zuntz optikoa erabiliko dugu. Aurreko mezu bera erabiliko dugu zuntz optiko bidez. Horretarako, igorleak argia sortuko du bidali beharreko informazioaren arabera, zuntz optikoan barrena sartu eta zuntz optikoaren irteeran argailuak argi hori jasoko du eta itzulpena egingo du.
Posible da aurrekoa baino informazio mota konplexuagoa bidaltzea. Adibidez, sakelekoan ipinitako soinua bidaliko dugu zuntz optiko bidez. Zelula fotosentikor batera konektatutako bozgorailu batean entzungo dugu soinua, baldin eta zelula hori zuntz optikoen muturrera begira badago. Hemen, argia hain azkar aldatzen ari da, ezen gure begiak ezin duela detektatu. Horrela, soinua baino askoz ere gauza gehiago bidal daitezke zuntz optiko bidezko komunikazio sistemetan. Esaterako, bideoa edo ordenagailuek eta bestelako gailu elektronikoek ulertzen duten bat eta zero erako informazio digitala. Informazio hori gainera, abiadura izugarrian doa zuntz optikoan zehar. Adibidez, hainbat zuntzez osatutako kable bakar batek 10 terabyte igor ditzake segundo bakarrean, 16.000 CD-ROMen baliokidea. Orain, nire kideek azaldutako ezagutzak pentsaezina den arlo batera eramango ditugu, medikuntzara. Horretarako, Iraiak eta Jonek esperimentu bat egingo dute azaltzeko nola aplika daitezkeen telekomunikazioak biomedikuntzaren ikuspuntutik. Gure ikerkuntza lana bihotz biriketako geldialdian zentratzen da. Bihotz biriketako geldialdia arrazoi ezberdinen ondorioz gertatzen den bihotz aktibitatearen bat-bateko etenaldia da. Geldialdi honen aurrean ahal bezain laster bular sakadak ematea eta beharrezkoa balitz desfibrilazio bat gauzatzea oso garrantzitsua da. Baina non sartzen da hemen ingenieritza. Teknologiaren ikuspuntutik desfibrilazioan laguntzeko mota honetako desfibrilagailuak izango genituzke. Desfibrilagailu hauek toki publiko askotan kokatu dira, hemen ikus dezakezuen desfibrilazio dorreen barruan. Desfibrilazioa edonoren eskura egon dadin eta horrela berpiste tratamendua edo zein pertsonagatik aplikatua izan dadin. Ekipo hauek pazientearen elektrokardiograma aztertu egiten dute eta algoritmo batzuk aplikatuz modu automatikoan erabakitzen dute pazientea desfibrilatu behar den edo ez medikuaren beharrik gabe. Gainera, desfibrilagailu hauek entrenamendurik gabeko pertsonari sorospenean laguntzeko jarraibideak emango lizkioke. No toque al paciente, analizando el ritmo cardíaco. Descarga no aconsejada. Es seguro tocar al paciente. Compruebe las vías aéreas. Si es necesario, comience la reanimación cardiopulmonar. Comience las compresiones. Mantenga el ritmo. Ya está. Oraintze, adibidez, desfibrilagailu honek emango lituzken jarraibideak, lehenengo jarraibideak entzun ditugu. Detaile modura, esango dugu desfibrilagailu hau Euskal Herriko enpresa batean izan dela diseinatua eta ekoiztua. Orain, laborategira igoko gara, seinale biomedikoen adibide ezberdinak ikustera. Gure sistema fisiologikoaren konportamendua neurtu ahal izateko mota ezberdinetako sentsoreak behar ditugu. Adibidez, elektrokardiogramaren grabaketa horrelako sentsore elektrikoetan oinarritzen da. Sentsore elektriko hauek bihotzak taupada bat emateko behar duen aktibitate elektrikoa neurtzen dute, elektrokardiograma seinale honek erakusten duen bezalaxe. Beste motetako sentsore batzuk sentsore optikoak lirateke. Adibidez, hemen ikus dezakezuen oximetroak odolaren oxigenazio saturazio maila neurtzen du odolak zurgatutako argi kantitatearen arabera. Ikus dezakezuenez, seinale honetan ere bihotz taupadak detektatu daitezke. Izan ere, bihotz taupada bakoitzeko odolaren oxigenazio saturazio maila handitu egiten baita. Eta azkenik erakutsi nahi dugun sentsorea presio sentsore bat da. Presio ezberdintasun bat neurtuz, gure gorputzak sortzen duen aire fluxu eta volumena zein den jakin dezakegu. Horrela, Jonek arnasten duen bakoitzeko fluktuazio bat antzeman dezakegu arnasketa seinalean. Eta zer egiten dugu ingenieriek seinale guzti hauekin. Uniforma guzti hauei, seinale prozesaketan eta adimen artifizialean oinarritutako algoritmo ezberdinak aplikatuz, adibidez medikuak pazienteari emango liokeen diagnostikoa ordezkatu dezakegu. Algoritmo hauen garapena izango litzateke beste gauza askoren artean telekomunikazio ingenieri baten lana.
Ikusi duzuenez, telekomunikazioak arlo askotan aplika daitezke. Horregaitik, animatzen zaituztegu interesa izatera. Interesa izatekotan edo informazio gehiago behar baduzue, hemen daukazue sailaren webgunean.